Bueno, Burbuztuko jaiak betikoak dira, hau dira herriko jai popularrak betikoak, eta oso politak izaten dienak, herriko jentea beti batu egiten dituen jaiak dira, eta bueno, egun osokoak, gaurko eguna izaten da egun osoa, eta printzipioz... Ordute bagari gainera. Karo. Bueno, nik hasi nintzen hori, data moduan, nik 75ean hasi ginen gora bera, da hasi ginen, nire defuntaitite, gero aite, horregaitik gau laugarren... Laugarren belaunaldi, aprobatxabengo dugu, ez da? Bai, horretik, da gero batuten gara, baina etxeko garenez, Zaratamo, las 3 zetas beti izan duguna. Zoio, Zebiroto, Zaratamo, guren artean daukak dugu hori. Familian hori, lehen guzuek, eisekoak. Bueno, ja nik egin esatu dako nina askintako, el último de la fila, ez dakizu, horrek gorotxako. Lehenengo mesa, jendea etortzen da, egoten da luntz bat, eta gero txosna, hemen geratzen gara denak apurtzu bet Koldo eta bere semearekin hitz egiten eta dantza egiten eta. Baskaria dau, nahi duena, apuntatu da, eta daukate baskaria, eta gero etxean bakoitzak dauka ere ospatzeko, ze gaur da sanentzio egune. Gero arratzaldean, lehen egoten zen brizka txapelketa, baina hori amaitu indez, zen etortzen jende asko. Eta geratu da porra eta igela txapelketa. Ze hori arratzaldean 8 izango da, eta etortzen da jende, eta giro polita geratzen da. Gaur dire 15 uste dut. Eta gero igual geratzen da, 15 apuntatuta, baina gero beti gertatzen da, bat geratzen da pote batzuk hartzen, eta geratuko nahaz bazkaltzen, hori. Esan, 15-20 pertsona. Ni daro bat esamen igual 14-13 urte korten ja, eta esperientzia arbolana da la leche, ez dut ikusi olako arbolik, olako jai baten, arbol baten konture, eta normalian eitzen dana da hori, bedeinkatu arbola lehenengo badearekin eta, gero eroaten da txakolin botila bat, eta arbolean bertan bota eitzen da basuakin eta, gero eitzen da bedeinkazin bat, eta edan, ez? Eta arbola dauko pilloa, deko zurte pillo bat, bebai, ez daki esen bat urte daukon... Bostu gorantza, hasi ginen guk txikitanik hori, 15 urte joten, da pentsan behar oso zuaitza, orain daik dago zarrote. Baina, le baten egiten ginen zue barruen, Bai, zabalik egon zan hori. Zabela eta da, paisa beti kontrarioan, ez dakizu. Zela ningu hori pagano moduan ez, da zergatik egiten du hemen bertan zuaitzaren eguna hori apurbete, datozein hori teknikoak eta esaten, zelan normalki gorantza 500 urte daukala zuaitza. Broma moduan esaten da Gernikako arbola baino zarra badana, Hemen ezten gara, bukatu normalkian geratzen gara loitin, baserrian bestela oinain kotxarik inibilteko moduan, ezken boten duz errezena, gaubeko ordu biek errezena. Bai, ordu txikiak, bai. Haupa, Burbuztuko jaiak! Eta haupa geuria, beti hor zauzie, eskerrik asko! Geuria dalako, venga, eskerrik asko!